erreka kooperatiba bat da, antzolako kooperatiba bat, nun hiru linea negozio garrantzitsua dakonak, bat automozinorako, plastikotako injekzioak egin dagoena, beste bat eolikolako gehien bat, torlokoak egin dagoena, eta gero eraikuntzarako edo konstruksioako egin dagoena, ba, arte automatikoak eta automatismoak egin dagoen beste linea negozio bat. Eta beste txiki bat, oin erekin gabeitzena, medikalekoa, pintika aurrera joana. Dune proiektua oso garrantzitsua da errekaran dako, zatik atzenean merkatu berriotan sartzea da, Big Science merkatuan sartzea, guretako ate asko erekin dagoen merkatu bada, eta ba, reto teknologiko oso importantia. Zernek dako proiektu hau, dala, Dakota del Sur-eko laborategian, Danforeko laborategian, estruktura bat itxea, nun ekiko dagoen argon likidua, neutrinoa detektatzeko, ba, estruktura hortako torlojuak ingo dau, errekak, produziko dau, eta torloju horretako batzuk, erreka digital bolt, teknologia ekiko daue, nun kapazak izango gazen, une oro, karga bat irakurteko eta jakiteko estruktura horren egoera zela da momentu oro. Errekan etorkizun oparo bat ikusten du, ez? Erreka handiketan gabiltzen, enpresa bada, sektore ezberdinetan sartzen gabiltzen enpresa bada, lehen komentu dut moduan Big Science hortan sartzen gabiz, eta horrez gain, ba, Aeronautikako proiektu bat ereitea dako, nun Airbusen, ITP-en, ekarrenen gabiz, ba, hor beste sektore bat ereiteko posibilitateekin, eta horrez gain, ba, medikalen, gure ba, negozio, laguaren negozio txiki hortan, ba, lana igoten gabiz, baita negozio hori handi izateko posibilitateak ikusten duelako.